Telefon nuen, eta bermutxo bat. Bai, hartuko dut bat. Hartako, €2 mesedez. Eta zuk, nola zaude orain? Daukat bero bat aterako neskanpora. Bale, agur. Utzi pakean mesedez. Nire zigarraren zua falta zaio, nire zigarraren zua izan nahi duzu. Ez nago interesatuta eskerrik asko. Ezen galdera bat, etorri. Bai, nire bakan ez da galdera, etorriko zara, orain. Guaren mendik, esan ez, Guaren mendik ja. Ondo zaude? Zerbait egin dizute. Zerretatu da. Etorri dira eta egin didate horrela. Eta oso urdirin da. Baina pasala, lasai.